Kaixo, Igo naiz, erraniko monitorea, eta gaurkoan ingoitugu luzaketa batzu, bai? Pareta erabilita. Orduan hasiko gara goitikan, eta pixkanaka beraka junda, bukatuko dugu beko atarekin. Luzaketa bakoitza 15-20 segundukin nahikoa, bai? Barbazute denbora gehiago, ez dago problemik. Baina kontuz, tensio gehiagi nabaritu gabe, bale? Pixkan nabaritzeekin nahikoa, bestela askatu barko zenukete. Orduan, besterik gabe, hasiko gara pixkanaka, lehenengoa lepoa, bai? Lepo aldea. Orduan, adibidez, jarriko dugu eskubiko besoa, 80 gradutan, eta paretai itxatxita. Logo bardu kondoa sorbalen parean, bai? Hanka pixka flexionatuta, jarriko gara algoz begira, eta burua, eramango dugu, kasu honetan, ezkerraldera. Lepoaren eskubialdera luzatzeko. Orduan, tensio pixka nabaritzen, aguantatu, ez gehiago biratu. Luzaketa gazi aurretikan hartu arnazela zai, eta gero jun askatzen poliki. Luzatzen zuazten einean. Luzatzerakoan berbazute arnaz hartu, hartu lasai, eta gero jarretu arnaza botatzen eta luzatzen. Poliki askatzen dugu esku hori, eta bestaldera berdina. Zuek ikusteko, gutxora bera altura berdina, eta burua kasunetan eskubialdera. Ezkerralean, nabaritu batzute, tensio pixka bat. Berriro, kasu honetan, jarriko gara algoz, baina besoa luzatzeko. Orduan, adibidez, eskubiko eskua jarriko dugu sorbalen parean, bai? Besoa, kasu honetan, luze. Hurbiluko dugu besoa eta sorbalda paretera. Beste eskua, paretai, bai? Eta buruare, kasu honetan berriro, kanpo aldera eraman. Sorbalatzen, juten gerare, besoa luzatzen. Gero joan askatzen, urruntze pixka paretatik. Eta bestalera berdina. Pixkat hasieran hurbiltzarekin nahikoa. Ez bazuten nabaritzen, sorbalan, besoan edo pektoralen kanpoako aldean, hurbildu beharko zenukete, pixka gehiago sorbalda paretera. Urruntzen. Kasuntan, urrengoan triceps, besoaren kanpoko aldeak mugu gara luzatzen. Jarriko gara, utzugu tarte txiki bat, pareta eta gure artean, eta ukondoa paretaen kontra. Modu horretan. Haga pixka flexionatuta, jute gara luzatzen ere pixkat bularra, kasu honetan. Presioa egin ukondoarekin, paretaen kontra. Ditugu lehenengo beso batekin, eta gero bestearekin. Poliki zuen errimoan, ez dago presik. Askatu lasai. Urren aldean, gora bizkarra luzatzen. Haga pixka flexionatuta, utzi tarte txiki bat, eta gora biratzen bizkarra. Burua ere mugitzen, bai? Saiatu gora eskuekin, ikutze pareta. Ez bagara iristen, ez kezkatu, hurbildu nirita behien. Nahaitu bazute, saitzaldean, pixka bat, tensio pixka bat. Tensio gehiagin nahitzen bazute, urrundu pixkatezkoak paretatik. Poliki jun lasaitzen, alde hori.
eskuak besoak ere, momentu batez, eta bestaldera berdina. Utegena biratzen probatzen, aldegun arte, eta horra aguantatzu. Mugituz kasuntan ere, jarria, bale? Ez dago problemik. Bale? Kasunta kontuz, pixka zaiago, bai? Bizkarrekin jarraitzen dugu. Mugua bizkarra okertzen, burua atzerak eramaten eta eskuak kolokatzen berriro paretan. Mantendu pixka flexionatuta, marratzen bali mazete kontuz, eskuak pixka atzera eramatearekin nahikoa. Poliki itzultzen gara zerako gorara, eskuak aurrera eraman. Vale, kasu honetan, agian, ireki pixka gehiago hankak. Eta jongo gara, bizkarra, makurtzen burua, bizkarra beribiltzen, eta eskuak, lehenengo, lurrera eramaten hurbiltzen eta gero sartu dugu barruraka, bai? Hurbildu eskuak paretera, alik eta gehiago. Poliki eskuak aurrera eraman. Altxa burua, kontu handiz. Eta itxirankak, bizkarra zuzentzen. Bale, orduan hasiko gara orain, beko atalekin. Jarriko gara, etzanda buruz gora. Hurbildu behar dugu ipurdia paretera. Eta jarriko ditu goinak goian. Hankak luze. Gara aduktoreak luzatzen. Orduan hasiko gara ebidez, eskubia irigitzen. Poliki dugun arte. Nabaritzean, ingletako zonaldean, tensio pixkat aguantatu. Pixkat irigitzeekin ekoa, Jarraitu arnasketa kontrolatzen. Jugora izten, poliki. Guain ezkerrekin ezkerra. Bizarrak ikusi gabe, nabaritzen tensio pixka eta aguantatu. Eta izan sentsazio eroso bat, luzatzen duzuten bakoitzean. Minik ez duzuten jasan behar, Itxiko dugu. Eta horregon pixka zaiago, bia batera, bai? Jun irigitzen lehenengo hanka bat, gero bestia, pixkanaka, zabaltzen alik eta gaien. Bia batera zabaltzean, kostatuko zaigu gehiago irigitzea, bai? Baina, saiatu alik eta gaien irigitzen. Eta gogoratu, jarretu etxean mugitzen. Lehenago luzaketak egin da noski. Bale, itx poliki. Bai, jarretuko dugu mantentzen oinak paretan, baina jetxuko dugu belonen paraino. Burrunduko gara pixka bat, paretetik. Hankak larroita mana gara dutan, bai? Orduan, eukiko dugu adibidez, eskubiko oina ezkerreko belonen gainean. Eskuak sartuko ditugu ezkerreko kasunetan izterren atzalean, iskiotibialean, eta jungora eskuiniko oina edo ezkerreko belona guregana hurbiltzen, bai? Nabarituko dugu justo eskubialdeko hankean, atzeko aldean, iskiotibialean, gluteoan, gerrian, tensio pixka bat, bai? Orduan, oina ezkerrekoa urrundu pixka bat paretetik, burua eukibia lasai, bazbeten nabaritzen, hurbildu barko zenuketen pixka bat gehiago, zati hau zuen gana, bularrera, bai? Bestaldera berdina, kasunetan, hasten gara apoiatzen eskubiko oina paretean, ezkerreko oina berriz, eskubiko pelaunen gainean. Eta gogoratu, jarretu etxean mugitzen. Poliki,
Bestela berdina, poliki. Arrasketa gelo eta sakona. Vale. Jetxuina lurrera, erori albogotera, eta jarriko gara zutik. Poliki. Vale. Urre balian, gugora, izterren horreko aldea luzatzen, bai? Orduan, adibidez, ezkerreko taloia urbiluko dugu ipurdira gluteora eta alde bereko eskuarekin utxiko dugu. Nabaritu behar zute, izterren horrealea. Beste eskua berriz, beste eskuarekin paneta apoiatzuta, bai? Narbaitzen mazute tensio gehiakin, urrundu pixka taloia ipurditikan. Edo kontrakoa, edo bazute asko nabaritzen, urbilu pixka gehiago. Bestan gaberriz, lurran apoiatuta gazutena, pixka flexionatuta, bizkarra babesteko. Vale. Bukatzerakoan kontuz, ez dut eskatzen bapatean, dut ezateak ezten oina lurrera, bai? Eta ingo dugu azkenekoa, izango da bikiak. Kasu honetan, bi modutan egin daiteke, baina eukiko ditugu eskua pareten kontra, aurreko hanka flexionatuta, bai? Eta bestea, luze, modu honetan, bai? Nahi du hartzute, atzeko hankean, tensio pixka bat. Bikiak. Eta bestalera berdina. Hau izango da azkenekoa, Azkeneko luzaketa. Eskua sorbaren parean gutxoen abera. Pareta aurrera bultzatu nahi batzen dute bezala. Gutxi. Pixkanaka askatzen goaz, lasketzen goaz, kasuntan ezkerreko hanka, eta honekin nahikoa, bale? Eskerrik asko, eta jarritu etxean mugitzen.